Hemen lapur kontuan altu da unibera, kanpotik txukuna eta barrua uste. Zedeko gu ondo dotore, lotxabakuen arrezia. Hori dago pintada, hori dago inda. Lotxabakuen arrezia egiten. Bai, bai, altxorra basalanik, banekian baizue. Aspalde honetan badet, aspalde honetan perlas beterik herria osoa dozue. Dena sinatzen dute, danak protokolo guztiak, ez dira betetzen. Lehenengo protokoloa. Kostarako bidea ezin da oztopatu, eta ez da kontu ekologikoa. Askoz ere, gordinagoa da. Kostaldea, mugaldea da. Hemendik urrengo herria, Inglaterra da, edo Gales. Beraz hau, mugaldea da. Mugaldeak balio militarra dauka. Eta irisgarretasuna bermatu behar da. Orduan, irisgarri egon behar da, ibilgailuentzat, salvamenturako eta barretarako 6 metroko tartean. Hori Holanda, eta ezin da itxi ezergatik. Beraz, iazkoa itxi egin zen, legezkanpo egin zen lehenengo puntua. Bide hori eta bestea ezin dira itxi. Eta 6 metroko tartea itxi behar da libre. Bera ere bai, eta erregistroan, gainera, udaletzeko erregistroan. Nardun ba, irten bide gisa, interventoreak, quien ha firmado el documento este que me habéis entregado, el diploma, interventoreak, ba, bidali zuen, patronatuari, ba, galdera, a ver, ba, hau. Eta patronatu da oso inteligente, erantzun beharrean, ba, esta legezkoa, ze, emankor, ez da, entidade bat, interes publiko eta bat, eta baimenak eta lortzeko beste baldintza batzuk behar dira izan, erantzuten du zer egin behar den kontzeptua bukatze egiteko, ez? Hau da, entidade publiko de interes sozial batek antolatzea, eta bueno, ba, oinarrizko eta legezko baldintzak bete daztea.